Federico Aramburu errutbilari oiaren hilketa bortitzak gizartea unkitu du aste honetan. Iragan larumatean Parisen tiroz hil zuten Miarritzen bizi zen kirolari oia. Aste honetan hilketaren susmagarri nagusiak atxilotu ditu poliziak. Arratsaldeon ikusentzuleok, berri lazgarri honen azken setasunak eskintzeaz gain gaurkotasunari begira ere jarriko gara. Eta nola ez, ostirala izan da hainbat plan ere proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri! Jérôme Bourgier Baionako prokuradoreak ikerketa bat abiatu du Bokalen astelenean gertatutako sutea dela eta. Hain zuzen, hilketa saiakera nahitarako suntsitze eta nahigabeko zauriengatik hasiera eman dio ikerketari. Orain, ikerketa Baionako polizia judizialaren esku gelditzen da. Oroitarazi behar da, orotan 11 pertsona zauritu zirela sutean. Horietariko bat, 41 urteko emazte bat larriki zauritu zen ezbeharrean eta segidan Bordeleko erietxera eraman behar izan zuten. Etxebizitzaren problematikari aurre egiten segitzeko joko arauak alda ditzagun lemapean kanpaina aurkeztu berri du EH Baik. Gogoratu behar da, Erik Spitz prefetari bidalitako gutunaren erantzuna jaso zuela otsailaren 15ean. Erantzuna baikortzat jo badu ere, galdera batzuk erantzunik gabe gelditu direla dio. Hori dela eta, gutun berri bat helarazi dio prefetari. Euskal Elkargoa konpentsazio neurria bozkatu ondotik neurri indartsuagoak eskatzen ditu mugimendua bertzaleak. Ez balima da osatzen beste neurri ausartago batzuekin ez dugu konponduko. Beraz, gure iduriko tentsiopean den zonaldea edatu behar dela lehen bailen, tresna berri batzuen emaiteko beste herriko etxe batzua, eta ikusi dugu adibidez Senpereko herriko etxeak diadanik bere auta gaitza probosatu duela. Alokairuen arautzea, zenta Airbnb motako mublatu turistiko horiek merkatu normalerat itzultzen balima dira, ala ere arauak diarri behar dira, eta azken neurria eta ondoko asteetan hainitz mobil izatuko gaituen neugia, egoilar estatutua. Hortan, frantses estatuak dio konstituzio kanpokoa dela neugia, gure iduriko azterketa juridikorik gabe ezin da hori erran. Monopoliren kodeak erabiliz pertsona batzue jokoa salatu nahi duela adirazi du EH Baik. Guk diogu joko arauak aldatu behar direla, gaurko joko arauak dira espekulazioarenak, merkatu librearenak, eta ez bali madugu hausten eredu horrekin, ez gira sekulan aterako, ohartzen gira gure esku direla inbat erabaki, baina lortu behar ditugula ere aldaketak frantses estatutik. Kampaina berriaren baitan datozen asteetan ekintza berriak aurreikusi ditu. Afitxakolaketak, salaketan neurriak eta gure proposamenak maingaineratzeko ere, indar harreman hori nahi dugu indartu estatuarekiko, gure iduriko prefetaren erantzunetan badira pundu baikorrak, ez doa aski urrun eta ez balimadugu presioa igoarazten, lasaiki eta egin dugun bezala orai arte, ez dugu deus lortuko. Federico Martin Arambururen hileta elizkizuna bihar izanen da Biarritzen. Eta Biarritz Olimpik taldeko jokalari hoiek omenaldia eginen diote bertan. Galera handia senitarteko eta lagunentzat, baita beoko jarraitzaileentzat. Berria jaso zutenetik, sinistu ezinek dabiltza. Lagunentzat, bueno, aski ezaguna eta hurbileko bagenula eta bueno, hor esan genuen Federico, ez da posible, ez da bai, eta hasi zirenean kontatzen, bai, ba, antza istilu bat egonda edo borroka bat edo eta ez dakit horrela iritsi zelarik ere notizia eta informazioa kostain zitzaigun sinestea. Basi ginen ja ikustean notizia egiazkoa zela, ba, bueno, aserako tristura, golpe moral hori handia zela, ikusi genuenea zen, bueno, zergatik pasa da, ez? Esan behar da, Federico lanera joan zela, o sea, lanean zen Parisen, urrengo egunean ba, Frantzia eta Inglaterraren sei bueno, nazioko partida zen, eta baina bera lanera joan zen, ba, eta lanera, eta bere bueno, Seanekin biak bazkide ziren, baute enpresa bat eta lanera joanak ziren, klientekin egonan eta bueno, ba hortara eta Federico hortan, bazorrotz eta fin aritzen zen, ez? Eta lanean egon nola gertatu daiteke hau? Eta hor ulertu genuen nola izan zen gauza, ez? Federico frantsesez hitz egiten ere badu bere azento modua.
ondoko maian ba zeudenak azkenean sua eskatzea eta hortik hasi zen dena, baina azentoakin esanaz honean France, honean izi, xenu eta provokazioa bazela eta hori aurrez pentsatua zen zerbait bazela hor. Ez dela posible hori horrela gertatzea eta dudagabe guk horri lotu genion, ba gero datuak jakinala, ba ultraeskuineko norbaitzuk agertu zutenak poliziaren brazaletea, arma bera ere erakutsi zutela, ez dakit zer, elementu horiek eta argi lotu genuen hor badela, ba arrazakeriaren ekintza bat izan dela eta garbiki bilatua eta aurrez pentsatua ere. Asteuntan hiru lagun atxilotu dituzte, horien artean hiltzailetzat jotzen den Loik Lepriol 27 urteko gizonezkoa. Hungarian, Ukrainako mugatik gertu atxilotu dute. Hainbat komunikabideen arabera Ukrainara iritsi nahi zuen Errusiaren aurka borrokatzeko xedez. Eskuin muturarekin lotura zuen, Priolen inguruko hainbat informazio kaleratu dira azken egunetan, denak bortizkeri ekintzei lotuta eta horietako batengatik hain justu ekainean epaitu behar zuten. Eta tipo hau 2017an kartzelan zen, eta Marine Le Penen hurbileko norbaitek ordaindu zuen fiantza hori kalera ateratzeko. Bazituen arazo hainitz, bazuen epaiketa bat gertuan ere, eta baina nola olako tipo batek norbait hiltzeko lasaitasuna badu, ez bada gaizkia ongia aholkatua eta lagundua ere. Zegero irten bidea, Hungrian atxilotua, elementua gargizpi horiek tantaka jasotzen ari gean arabera, ikusten ari gera, hemen badagola, badakatela lizentzia bat, eskubide bat hiltzeko. Familiaren abokataren arabera, argi gelditu da hiltzera atera zirela. Bihar Biarritzeko Santa Bieni elizan izanen den hileta elizkizuna jendetsua espero da. Izan ere, guztiek maite zuten Federico Martin Aramburu. Biarritz Olimpik izarretaraino eraman zuten taldekideen artean zegoen eta 2005 eta 2006 garren urteetan Frantziako txapeldunak izan ziren. Toulouse no encontró los espacios, perdió la cabeza y nosotros encontramos los espacios con el juego, moviendo la pelota y vino un try, vino otro, vinieron tres seguidos más o menos similares y hicimos la diferencia. Después ellos se cayeron mentalmente y físicamente estaban muertos, así que aprovechamos y le pudimos meter 40 puntos, increíble. Federico, figura garrantzitsua zen, ez bakarrik bi aldiz Frantziako txapelketa eta jarraian ba irabazi zuelako, zen ekipo indartsu baten izarra handi bat arlo hortan, guretzat ba nik arlo hortan miristen nuen jokalari bezala ere. Zebera argentinarra, puma bat, egiazko puma, ez da bazuen zelaian jokatzeko molde ederra hori. Eta euskal jatorria gantzi gabe, ze Federikok bazekien Aramburu bere jatorria Euskal Herrian zela, ez da horrentzat gelditu zen Biarritzen ere, ze jokalari hainitz hemen aberastu dira, baina gero joan dira hortik, eta Federico hala ere instalatu zen hemen, hiru aurren aita da, familia bat osatu, bertako jendeakin hurbileko, eta bueno, arlo hortan ikusi besterik ez dago, berarekin jokatu zutenek, denek mankizun batean nola hitz egin duten, ez, Brusk edo Bidabe edo Peirelong, nola hitz egin duten Federikoren balioetaz, nolako pertsona hurbila, atsegina, irrifartsua, nolako estima zioten denek, jokalarik eta gero zaleek. 2015-tik 2018-ra izan zen sozio guztien presidente, berak animatzen gintun, ekartzen zizkigun sarrerak ere, animatu joatera, egotera, ez dakit ematen zion kutsu hori, herritartasun hori, eta denek biziki maitatua izana da. Ikusentzuleok, ostirala llegatu da, beraz planak proposatzeko aukera ere bada. Gaurko Nerea zerbait proposatzen diguzu, ezta? Ba, noski gaur hasiko dugu beraz ja lehen itzorduarekin, Zezeren kontzertua arratsaldeko 7:30etan Azkainen aspalditik ezagutzen dugu Zeze, musika elektronikoa egiten du, multiinstrumentalista, hainbat taldetan ibilitakoa, lehen diskotik Set bat izeneko diskotik ezagutzen dugu, ostean iritsi ziren Set 2, Set 3 eta azkena Set 4. Tresna herrikoiak eta musika elektronikoa nahasten ditu eta beraz gaur arratsaldean gaualdi polit batetaz gozatzeko aukera izanen dugu Azkainen Akerbretzen. Eta bueno, gaurko egunaz gain, biharko egunarentzat ere planak baditugu, ez da irati? Hori da, musika pixkatekin jarraituko dugu, kasunetan Atabalen Zetaken kontzertua izango dugu, Zetak taldea azken urteetan agitze famatu egin dela Euskal Herri osoan, ba, kasunetan Atabalen izango dugu bertan, ba, errepidean edo zeinen ederra izango den kantuak bezalakoak entzungo ditugu noski, baina ere bai, espero dugu, bueno, azken aste honetan ezagutu dugun, herri urratsen aurtengo kanta ere entzutea, itzulera, Zetak taldeak
Erramun Martikorenekin egin duen abesti hori ea entzuten dugun biharra Atabalen. Gainera gogoratu behar dugu lehen taldea lehen euskal talde izango dela Atabalen, ba inungo murrizketari gabe joko duena, ez dugu ez txertatze paserik, ez maskararik izango, beraz izugarrezko giroa egongo dela. Gogoratzen dugu sarrerak Atabalen web orrian eta bertan ere eros daitezkela 15 eurotan. Bueno, eta larun baterako beste kontzertu bat ere proposatzen dizuegu, Txiki Bizkarrik bere bigarren diskoa aurkeztuko du hiriburuko La Perle gelan arratsaldeko 8:30. Txiki Bizkarrik bakarlari gisa aurkezten duen bigarren diskoa da Muda. Aldi honetan Baxena Fartarrak bere garapen pertsonala eta nortasunaren eraikitzea aipatuko dizkigu. Artista honen doinuekin agurtuko dugu gaurko saioa, igande goizan itzuliko gara Astekariarekin, izan ongi! Agur etxea, agur sendia, joan nintzan minaz, beste aldera. Harrizko bihotz, gaztigatu hau, leuntze zaten. Bye, young.